Gaurko saioan, mistizismoa eta jatekoa uztartuko ditugu, eta bien arteko lotura zein den, gastronomiarekin zerua ikutuko dugula. Gaurko gure gonbidatua Eli Ruiz da, Gernikako Kraken Cafe pizzeriako langilea. Elkarrekin egingo dugu gaurko platera, sagar kauserak. Orain dela urte erdi eskaz, hasi zen Eli Krakenen lanean, eta oso gustora dago, baina bera benetan asetzen duena yoga da. Yoga, taoismoa, meditazioa, medikuntza txinatarra, Eli pertsona mistikoa bai da. Ez dakit ziur zer den mistizismoa, baina oihartzungo papurrak, ogi eta gozo faktorikoek prestatzen duten asenario tarta jatekoan sentitzen dena mistizismoa dela esango nuke. Ikusiko duzue zeinen gozo ederra prestatuko digun bertoko okinak, Goiatz Adurizek. Mungiako leku ona gozotegikoek ere atzak miaskatzeko moduko errezeta prestatuko digute. Euskadiko te pastarik onenaren saria irabazi berri dute, eta nola egiten dituzten erakutsiko digu Jon. Ez nago meditatzen, kafearekin mingaina errezaek. Ai, ama! Kaixo launok, eguerdion, hementxe nao Eli Ruizekin, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Ondo, ez da? Bai. Zukaldatzeko prest? Bai. Gaur gozo gintzai emango dio, bakitzu ostala itzan ibiltzezela, eta joa irakasle, bai, ez da? Bai, joga irakasle. Eta gero ostalaritzan, bai. Oso ondo, bueno, bikainea emango gea, lasai ibiliko gea, eta aldi berian ingo ditugu, sagar kauserak, ikusiko zukero emingo deu kafetxuan mus bat, eta txokolate saltza bat. Ederto. Gozo saliazea? Bai. Oiz, ondo eramango gean. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Eli, garatuko izun nundin noa ibiliko gehan, bale? Bale, ondo. Bueno, azteko, inbiar deuna da hemen, orea prestatu. Orea prestatzeko dakau hemen, legamia, azukre, irina eta ura. Naztuko deu, eta utziko deu, lasai, ingo deu horrekin, gutxi gora bera, tempura baten antzea utziko deu, masatxua, masa holaneko likidua izangoa, eta ingo deuna da, sagarrak bertatik pasako ditugu prejitzeko. Baina sagarrak ingo ditugu horrena zuritu, bihotzak atea, eta aragilakin, lagako dugu aragilak, hemen dakau sagarran likoria, dakau hemen limoia eta azukria. Botako dugu elkarrekin, da utziko ditugu hor momentu bat, ola pixkat maseratzia bezala ola zaporek hartzia, aldi berian orea jungoare bai arrotzen, eta gero ingo deuna da, bertatik pasa, prejitu, eta hemen dakau azukre eta kanela, bertatik pasako ditugu, ja prestekoteko jateko, bale? Bale. Eta hori, aberazteko, edo pixkat gora etorteko platera txukuno jartzeko, ingoitugu bi gauza hauek esan deuna. Azteko mendakau esne gaina, eta azukre, arrotuko ditugu, eta erdibidian gaudenian, botako jau, kafe solublia. Oso ingo dugu mus bat, baina oso erresa. Egia esan da, esne gaina arrotuta, kafe solubliakin, bale? Eta gero hemen, bukatzeko, ingo dugu txokolate saltza bate bai, eta txokolate saltzaiteko hemen dakau esnia, dakau ura, berotuko ditugu, botako dugu azukria, bertan da kakaua, naztuko deu, eta gero nasketau, ingo deuna da, txokolate beltzea bota, dana naztu, eta urtuta dagoenean, dago prest, plateratzeko, bale? Zein ondo. Zein ondo, bale ba, a ber, zerrekin jarriko izut. Beitu, nik orea eta prestatzen jungo naiz, eta zu aldea zu zagarra zuritu adibidez, bale? Zagarra zuritu, bihotzak atea, nahi oso zuri gailua, labana baino? Bale, hobeto. Bale, ba emango zut, mentxedakazu, eta gero, boltxo bat hartuko ete bai, goia berta botatzeko, bai, limoizukua, eta esan deuna, azukre eta likoria, bale? Ederto. Bale, hemen txedakazu dana, eta lasai jungo gea, bale? Bale. Bueno, eta aldi berian kontau berdizkia zulako gauza asko, bale? Bale. Bueno, azteko tamen, jaki aldetikan, vegetariana zea, ez da? Bai, vegetariana ez vegana, ez vegetariana. Vegetariana, oso ondo. Eta vegetariana... Ovo lacto vegetariana. Nola? Ovo lacto vegetariana, zan nahi dute, lekiak eta
eta arrautzak jaten ditudala. Jaten dituzula, bale. Hola, nola da, obo... Lacto vegetariano. Vale, es que ikasten. Es que esta erresa, entzutia erresa da, baina ovo lacto vegetariana. Hori da. Vale, oso ondo. Vale. Eta hori da, vegetariana bakarrikan arrautzak eta esnekiak hartzen dituna. Hori da, ez dut animalirik hiltzen. Oso ondo. Bikai, garrantzitsua, vale. Oso ondo. Vale, eta hau zerren arira, zu hobeto sentitzeko, edo animalik gatikane bai, o pixka danagatikan? Apurtza bat danagatik. Bai. Ni hobeto sentitzeko, ederto sentitzen naiz, baina animaliak be, ez ditut hiltzen, eta bueno. Eta horregatik bai, hobeto sentitzezea. Hori da. Ze garrantzitsua. Integralki hobeto sentitzeko. Oso ondo, garrantzitsua. Eta nolatan hasi zinen historia honekin? Nola intzen un aldaketa, nola izan zen historia? Hasi nintzen erabiltasunean, baina, bueno, lalie, ez? Esaten dana zen, batzutan ez daukagoen beste informaziorik. Bai, oso txartu egin eban. Eta gero bueltatu nintzen, beti izan dut konsientzia hori txikitatik uste, Bai. Ze ona, bale. Bai. Eta ez dizu, gustatzen zaizu okela eta gustatzen zaizu arraina eta olako gauzak? Arraina okela baino gehiago. Bai. Eta usaitzezuna bergetaiti pasata parrilla usaia guztaitzezunean da? Ez parrilla usaina, okelaena ez, baina arrainarena... Arrainana, txitxarra erba parrillan eta... Bai, atuna eta... Bai, olakoak bai. Eta olakotan zeitezu? Aguanta. Vale. Arnastu. Oso ondo. Bueno, eta zuri ezagutu nizun bentsat, eta segurure bai etxian daudenak, Krakenen nintzen duen erreportaia bat, ezta? Bai. Vale, eta noiztikan zaude Krakenen bertan? Baduela gutxi. Hasi zen. Bai. Kraken ere lagun baten proiektua da, orduan, bueno, berak behar zuen horbait goizeta lan egiteko, eta ni behar nuen goizetarako lan bat. Eta zino behar duen, ez da? Ondo. Eta ondo. Bai, oso ondo. Baki pizzak eta olako gauza egiten dituzula, baina ze gauza gehiago egiten dituzu bertan? Gosariak egiten ditugu, kafe oso gozuak, natxoak eta, bai, pantxitos dela, bueno, bai. Baina pizzeria da, Pizzeria da, bai, hori da. Bai. Pikain. Eta jendia jakiteko nun dago, Kraken? Gernikan dago, nun zehazki? Nun zehazki, musika eskolaren aurrean, ez dut gogoratzen kalearen izena. Musika eskolan onduan. Musikako eskolaren aurrean. Aurrean, bale. Bai. Bikain. Eta zein da gehien saltzen dan pizza edo... Bueno, porrue hori, bideoan egin genuen asko saltzen da, baina hiru gazta bebai, gazta ezberdinekin eta beikonekin. Badagoz aukera vegetariano nahikotxu. Ordune, oiek bebai... Zu etorri zanetikan o betidanikan? Betidanik. Baina, bueno, nik aina sartu neban horretarako. Vale. Zure launa eta horre zantzen nion, Bai. Aukera vegetarianoak egoteko eta nahiko daude, eta melantzan saltzen da pilo bat, berenjena zehindakua, eta parmesano, bai. Ze ona. Eta adibidez, joga klaseke bai, herrian bertan ematituzu honun? Bai. Maia Zulana, zen hemen geldirik nago. Hortan inbiar dezuna da, behitu, Ingo deuna da, bueno, xerratu aldeu era desberdin da, ete du borobiak utzi, baina, bueno, ingo deuna da, erditikan moztu, bihotzak enduko jou, horrela xe, ez gehiagi sartu, zatikan bestela puskatu ingo gero, eta osorik egun behar dira. Bai, komeni zaigu, horrela ingo deu, eta bai ingo dituzu bai xerrak, ezin miak, bale? Pixkatola, gorputza pixkat eukitzia, bestela ere bai pregitzeko garaian, puskatu ingo zaizki, bale? Horrela xeutzi hemen, eta gero botako joia zukuak eta historiak masiratzen juteko. Jogak ina eginean, bueno, joga, klasek, bertan herrian ematituzue bai. Bai. Bale, ze eratako klasek dia, bai helduentzako, gaztentzako, eskoltan nundik noa egitezea. Batez ere helduentzako, baina, bueno, gero leku ezberdinetan ematen dut familiarentzako, bai. Haurdun aldirako, nagusientzako, bueno, ez dakitenantzako. Eskatze unantzako gila esan, ez da? Bai. Dakazu zentro bat bertan jutean da jendia, edo zu jutezea lekuta, o nola moldatzen zea? Zentrora etortzen da jendia, eta gero ni udaletzetan beten ematen dut, musikan, sukarrietan ematen dugu, beste lagun batzuk, kooperatiba bat gara, orduan. Bai, eta zenba zaudete bertan lanian ba? A ber, kideak gara, aintzane eta biok, eta gero, bitxu, apurtu zaita apurtzu bat, hori janin. Eta gero, beste, apurtzen dago, Ba, ez da. Bueno, hola xeutzi, eta bitu, hola puskatzi zaizuna, ingoitugu horrela luxiaska, oso ondo. Eta ere bai baleko izango dira. Oso goxo gateko dira, bai, lasai. Bale. Orduan zaudete bilok, eta bilok ematezu klase, o jende gehiago ere bai. Jende gehiago ere bai. Eta, bueno, sukarrietan, foruan inguruko errizketan. Ematen du. Eta, bueno, jendia joga hartzea jutean ean, zeskatzeu jendiak, zen nahi izateu, o jendia jutea gorputza gogorra dakalako, lasaitasuna berdulako, zin izaten da
eskaera gehiena? Zerren bila juten da jendia? Batzutan hori, gorputza gogorra duelako, baina askotan etortzen da estres puntuakin, dalako gauzak, ez da? Bai, askotan bai. Edo etortzen dira... Berandu juten dira, ez da? Lehen nuen jun berdia esiristeko puntueta. Bai, preventibo izan behar da, ez? Bai. Eta gero batzut, etortzen dira kuriositatea, edo ezakit, ikusteko zer den jogaren asunto hori, eta, bueno, geratzen dira. Bai, orduan ondo. Bai, adibidez, nire dago dakat, amagin erreba jun zala, eta jendia pentsate garea jun, da lasai hon, da eseita gota, eta zugo, agujeta, daskateta dana, eta nekatutan hau, eta gortu itezea, eta azkenia... Eta izerditan ateatzen zara batzutan, bai, bueno, kontzeptu oso... Hori bebai, batzutan geldirek egoten gara behar mazten, hori bebai, baina... Baina hori bebai, baina gauza gehiago iten dira. Adibidez, nola da jogako ariketago, nola aztezea tipo batekin ez dakina ezer ni bezala, jungo nintzen area, joga kurso bat. Zerrekin azten geha? Ikusi behar dut zela mugitzen zaren apurtxo bat, eta, hori egiten. Ze behitze jozu, adibidez, ze behitze jozu, ze boitu behar du? Ze mugitu behar du, behatez ere bizkarrezurra. Bizkarrezurra, noaino? Bizkarrezurraren, noraino, alduen lekuraino, respetugarria izan behar da, ez da. Azteko egiten dudana da konekta con tu cuerpo, ez? Osea, batzutan egiten duzu horrela eta ez duzu sentitzen. Adagoz, deskonexio handia norbainako gorputzarekin. Normalian, bizitzen gara gorputzarekiko oso deskonektatak. Orduan lehengo pasu hori esatean da. Konekta con tu cuerpo, nondeko zun min. Ez dakit nondeko dan min. Hori askotan gertatzen da. Jaki, no? Zure gorputza ezagutzen, da nola egin. Claro, eta gero, zein da zure limitea, ez? Eta limitera joatea, baina gainditu barik. Ja, emateu gainditzen deula, beti gehiago egiteko, baina ezkenean mina egiten dugu, ez da gorputza igual. Claro, ez que gauza da mina ez egitea. Orduan limite hori bilatzea. Hori da interesantea. Hori zain, gozain ikastia, beti egiten dugu batzuk, pixka bruto geha, eta minain arte mateu behar dala kirola, ez da? Ono egiten dut korrika, zain diratu hain arte. No egiten dut surf, baina lepua hola okerra dakaten arte. Surf egiten duzu. Bai, egiten dut. Bai, apurtxo bat. Bai, apurtxo bat. Ze ona. Eta jende asko kiteu yoga, eta surfa esateu oso kompatibiliak diala, zeatikan... Surfak azkenian areketa iten dugu gola bizkarra okertuta, gero hau dana kargatu itea, eta azkenian jogan ariketak eta esategu oso aberazgarriak diala, ez da, kiroleako. Zu surfeatzen baduzuko meinigarria egingo zaizu, eskola hon bat bilatzia, zen bestela, bai, adinarekin bakizu. Oso gazten nagoen dira. Bale. Ai, ama, ja azten naiz, belaunak eta ja lepo aldea. Hori da, orduan joga eskola bat bilatu. Bai. Bai, eta gero biak dira arreta osoa, atención plena, bai surf eta bai yoga. Orduan horretan lantzen da. Ni horrezagatik gustatzen zai surfa. Eta surfakin gio gaina, hori da, kompleta da, baina gauza gertatzen zaigu. Ez daudela beti olatua. Hori da. Eta orduan pixka konpentsatu bilar da beste gauza batzukin, beti topera goteko, ez da? Bai. Bueno, eta hemen txebago txirrik itxarraka, behitu nik hemen prestatu izu hemen jungia, botako itugu bertara zagarrak. Horrela, xepizkat irik eta zaporek eta hobeto hartzeko. Eta hola jartzen nahi bitartian, nola dakagun ja orea prestatuta. Bitartian jungo geha papurrak, ogi eta gozo faktoriara, eta ikusiko zuze gozoa indiguen. Oazen bertara. Kaixo Joseba, Goiaznaz, eta hemen gaude Oiartzunen, eta gustatuko like presentatu nere proiektua papurrak. Proiektu hau hasitzen joan dela urte bat, eta hasitzen pandemiakin lanagabe gelditu nintzen, eta guztuen dut planeta erdila bezala hasi nintzen ogila egiten, betitik neuk izan dut gogoa ogila egiteko, baina ez dut izan denbora, eta obradore hau montatu nun. Ikasi duten guztia internetetik ikasi dut, eta egiten duten ogilak dia 10 horeakin bakarrekan eta irin ekologikoakin. 4 ogi mota egite ditut, txurila, integrala, eta hauek bilek dia erdila txurila eta erdila integrala, hau aziduna eta hau intxaurrak eta patxakin. Ogiak eskari bitartez bakarrik egite ditut, eta orduan web horrian bitartez egin daiteke, edo ere web horrian ez baldin batzea ondo moldatzen, WhatsApp bitartez edo deitu zenezake. Jendea etortzen da onera bilak, eta ere saltzen dut nire ogila elabore, Oiartzunen dagoen denda ekologikoan.
asteazkenetan. Ogiez aparte, ebai eite ditut gozo batzuk, eszenario pastela, brownia, zekale brownia, eta kanela biribilkia. Bueno, ogila prest dakagu labea sartzeko, eta ogila egiten den bitartean, eszenario pastel goxo bat egingo dugu. Bueno, eszenario pastela egiteko, beharko dugu krema, arrautzak, vainilla pasta, olioa, azukre integrala, intxaurrak, azenailua, irina daukagu erdila integrala, erdila txurila eta levadura, bikarbonatoa, gatza, kardamomo, nuez moskada, klabo eta kanela. Eta gero tarta bukatuta gero jarriko jogu gainean krema hau, eta gola egina gazta, mantekila eta azukriakin. Bueno, lehenengo pausua izango da, likido guztiak nastea. Londresen bizitu nintzen 5 urte eta eszenario pastela da nire postre favoritua. Eta errezeta hau da, inoiz nire bizitzan aurkitu duten errezeta ikan honena eta oso harrera hona eukidu jendiai bai asko gustatu jo. Espezia asko ditu eta hemen espeziak askotan ez di asko erabiltzen, baina oso goxua gelditzen da. Eta ebain astuko ditugu, osagai solidoak, espeziak irinakin. Pandemiak gauza txar asko ekarri digu, baina gauza txar guztitatik bezala gauza honak ateatzen dira eta netzako proiektu honekin ogila eta goxuak egitea ez nuen inoiz pentsatuko gaur egun onta dedikatuko nintzen ikan. Bueno, osagai likido guztiak ja ondo nastuta dakazkigu eta orain botako dugu irina espeziekin. Bueno, eta ja bukatzeko falta zaigu azenailua eta intxaurrak botatzea. Jarriko dugu moldetan, 2 moldetan banatuta, eta labera jungo da ordua gutxi gora bera, eta gero labetikan aterata jarriko dugu gure krema eta intxaurra pixka bat dekoratzen. Bueno, Joseba, hemen gaude gure eszenario pastela eta gure ogiakin, Oiartzunen, papurraken, eta informazio guztia aurkitu dezakezue web horrian papurrak.eus, eta 1000 esker etortzeagatik eta ondo izan, agur! Ona, Goiatz, ona, ze itxura erra pastela induna, Bai. Ai, ama, zena jota, jarrion krema guzti horita. Oso ona. Aber noiz daztatzen deun, eta nasunien honea torri eta guekin zerbait zukaldatu. Bueno, besarkada handi bat, eta horrela jarraitu, ogi txukun hori egiten bai. Bueno, gurean jarraituko deu. Hemen txedazkau, zagarrak, iten nahi izena da, ez de bota bestetan ere, baina hola, buelta batzuk eman noiz behinka, zagar guztik zaporek ondo hartzeko. Eta hemen dakau horea prest, baina gerosio prestatuko dugu. Hemen behar deuna da, bat, musa prestatzen joan, hemen txekarreko izut, bale? Azukre, esne gaina, boltxua, eta emango izut barillatxo bat. Oso ondo. Bale, bota esne gain guztia, gero azukre guztia ebai, eta hori pixkat ibiltze zean nian, ja, hau, goiara txiki bat emango izut, eta jungo zea pixkanaka botatzen, bale? Bale. Oso ondo, bale. Hoi zure kontu. Azukre dana, ez da? Azukrea dana, bai. Bai, ja pixatuta dago. Bueno, eta zuen zentrua, nun dago zehazki? Bueno, nola izena du azteko eta behin? Uniyoga, eitzen da. Uniyoga. Bai. Bale. Gernika. Uniyoga Gernika. Nola atea zen izen hori? Bueno, ia danez esan gure ideia izan, baina, bueno, horrekin geratu ginen. Vale. Zeren yoga berez, hori, unidad esan nahi du, edo union, ez da? Orduan da, apurtzoa redundante, baina, bueno, horrekin geratu ginen. Union. Eta nun dago, zehazki? Gernikan. Gernikan dago. Ipar tabernaren gainean, Beko Ibarra kalean. Zuez haustarrak bezala, zeate, nun dago eta, bordatxo nonduan, nun dago, estanko nonduan, Bueno, Beko Ibarra 35. Vale. Ona. Gure hola, herrikuakola izatega, hiriburutan da esaten kale hontan, neonet, bale. Orduan jepe zian behiru. Eroski eta txino dendaren artean. Hori, horretan dago. Ona. Bai. Eta bueno, zenbat motatako, adibidez, yoga kurso bat hartzea jutenean,
Zema motatako kurtsua daude, nola da, oso orokorra da yoga, azkenian, ez da? Oso orokorra da yoga. Guazi ginen, disiplinaren bitartez ezberdintzen, ez da? Baina gero konturatu gara yoga dela. Orduan, irakasle ezberdinak garenez, eskola ezberdinetatik gatoz, yoga eskola ezberdinetatik, eta, bueno, gainera, gure antzeko ikasleak etortzen dira. Eta gauza raro bat, ez? Bai. Orduan, bueno, disiplina ezberdinak ditugu, baina azkenean ez ditugu izendatzen. Yoga da. Eta jendia jakiteko, ze disiplina, zeintzu dia disiplina ezberdin egu sakonduko dugu pixka. Bueno, dagoz yoga integrala, dela purtsu bat meditazioa sartzen duela, eta guzti hori ni jata yogako irakaslea naiz, orduan da yoga klasikoa. 12 urte daramatzat yoga ematen, orduan, bueno, gauza ezberdinak. Nundikan dator yoga? Indiatik dator. Indiak dator, bale. Bai. Eta behaiekan zeiten du, meditazio moduan da, kirol moduan da... Barkatu, botako dut hau ja estiro. Bai, botako ja da kada bat. Bale. Hola osua. Hola ondo naztu. Kafia. Oida, beste bat, ez da? Bat, beste pixkat, erregalo pixkat, bale. Eta gau beste hainbeste, bale? Bale. Ondo. Eta orduan egin jana, zer da zehazki, kirol bada, meditazio bada, nola zailkatzen da? Oain zailkatzen da kirol bat moduan, ez? Ofizialki, baina bizin modu bat da. Bai, surfakin berdinak gertatzen zaigu, bai. Surfa, kirolo da, bizitzeko modua da, ez da? Modu bat da, bai. Eta adibidez, ze urtetan da egokia hasteko yoga, adibidez? Zein da ikasle gaztena dakasuena, eukiezuena? 3 urteko. 3 urtekin ja? Ez, baina nik esango nuke 6 urtetik gorakoak. Egokiena dela, zen umetxoak 6 urtetik berakoak ja bizi dira yogan, presentzian bizi dira, ez dute ez behar. Baina 6 urtetik gora, azten gara neurosiarekin azten gara, eta bertan ja agian egokiena izango zen, armazketarekin konektatzia, guren korputzekin, eta 6 urtetatik 100 urtetara. 100 urtetara, galdetu behar entzuta, noiz arte. Eta zein izan da ikasle helduena eukiezuena adibidez? 80 urtekin, izan ditut, ikasleak, 80. 80ekin, bai, izan nueban bat, izpasterren, bai. Bai. Zer egin behar dute? Puntoen nierra purtso bat? Arrotu, bai, hori da, aizia sartu. Bai, bestela marea tingo dugu. Bai. Botako izuta hori beste pixkat. Hai da, kolore pixkat hartzen, eta hori da. Guiten da, asina mantxo, eta gero ja, ez da nian dantzan azten gehiagik, eta gatarrak eo ja gurraman. Vale. Eta adibidez, helduei edo gaztei, bai, birmoldatu inbiar da, ez da? Ez dezau berdina egingo, jogan urte asko di joan nahi, hasierako batei, nola moldatzen da hori? Baina klaseetan maila ezberdinak sartzen ditugu, eta gu moldatzen dugu klasea, maila edo behar ezberdinetara batzutan. Edo, ez dakit, mina haukazu belaunian, varianteak emango dizkizugu, eta hori gure lana da, ez da, azken finean, eta ikustia. Yoga, adibidez, ni futbolea jolazten banaiz, mina balin bagaten naiz, jute, jogakin beti alda zerbaitin, ez da? Bai. Arnastu, adibidez. Arnastu, edo lasaeon. Bai. Beti. Eta ondo etorriko zaizu gainera. Arnastia, edo. Hori, izatu asko dela arnasketa, ez da? Jakin nola sartu, ondo tripak bete, zuzen euki, gorputza. Hori da. Zuzen eta arnasketa da praktikaren, izango dugu, aria, ez da? Edo oinarria, bai. Ez zenean gure gasolinatako bat, aizia da, ez da? Da aizia ez bazu ondo hartzen, gasolina pixka falta zaigu. Gasolina, bueno, aize barik ez dago bizitzari. Hori da. Eta adibidez, zer da gehien kostatzen zaiona jende ikastia hor? Arnasketan movimiento horiek, o jendia kostaite zaio benetan konzentratzia, edo zer da gehien kostatzen? Konzentratzia. Eta gorputza mugitu barik, edo pastora oso zaiek ikusten dituzu, baina gehien kostatzen dana geldirik egotea. Bai, bertan egotea, geldirik, arnasten, bai. Hori da gehien kostatzen dana normalian. Hori izango horren gantzako, dudik gabe. Ni zu bezalako, bai, eta super ondo moldatzen da, ez horretan, bai. Ondo etortze zaigu azkenian, ez da holako zerbait. Bai. Eta hau guztia, nun ikasi ezu, zein dezu, nola profesionaletu zea hontan? Ni laudiokoa naiz berez, bertan hasi nintzen ikasle modun. Bai. Eta gero Sanatan Alarma eskolan zestoan dagoela. Bertan egin ditun lehenengo 2 urteak, eta hau infinitua da, gero bidaiatu naiz eta ikasi dute leku ezberdinetan.
Gero tantra ikasi neban Valentzian, gero gauza pilo ikasi ditut hemendik online bebai, Indiako maisu batzuk izan ditut, bai. Zer musua zorrekin? Aida hartzen, Zaiatzen ari naz. Betu, trukoa bakizu zein da, betu gu holetan. A ber, trukoa emon, mesedez. Trukoa da, betu, zu eskumuturrakin. Vale. Eskumuturra nekatzean nian, zorbaldakin. Aiba, eta zorbalda bukatzean nian, jaga gorputa guztiakin, da gola ez nekatzen, baina aida gorputa hartzen, Bai, astiro. Gogorren egin dezu, gutxi geratzen zaio ja, bai. Vale. Betu, ja botako dugu guztia. Vale. Botako dugu guztia, hau barritxa botakoet, eta hori bai. Bueno, eta pandemia garaian eta nola moldatu zeate, klasek eta desberdinak izango zian, ez da? Pentsatzen dut. Pandemia garaian, zentroa itzi genuen, danak bezala, ez da? Eta, bueno, norbaitek esan zian, ia zelergatik ez nien ematen klasia Zoom, plataformaren bitartez, hori, plataforma digital bat da. Vale, oza, online esaten dana, ez da? Online esaten dana. Eta hasieran, niretzako izan zen, niz nengoen batere oituta. Zaila, ez da? Eta zaila, baina gero moldatu ginen. Eta oso polita zen gainera, elkar ikustea, hitz egiten genuen. Eta ni lanian jarraitu neban iguala. Ondo, bai, ematezu zaila da, baina lanian jarraitu gero da, jarraitu inberda. Hori da. Baitu, hori listo da kasu, bai, listo da kasu. Gainean nik gustatzen zait horrela guztia, montatuta dago, baina puntxuan. Segertatzen da, ni gustatzen zait, platera datu baino lehenu azkenengo golpetxu eman da puntxuan jartzia. Baina puntxuan da alin badao, gehiago azkenengo golpe ematezu eta pasatu itea. Orduan hola hasi dago bikain. Eta ez negaina, badakizue, garrantzitsua dela, hotzian mantentzia, orduan ningo diogu. Hau, behitu, barruan utziko deu, gero beste bat ez ikintzeko. Hartuko deu, eta hola hasi ozgailuan sartuko diogu. Vale. Eta orduan online guztua ibili zinean. Basiera baten da, raro, baina gero gustora. Eta zuk behaiek zuri bakarrik ikuste zizuen, o zuk behaiei bai une oro? Bai. Une oro? Eta zenbat, klasen zenbat zoden, pantalian zenbat jende sartzen zen? Asko, zen batu nituen Gernikako ikasleak, Lekeitioko ikasleak, ez dakit, Mexikoko norbait, hori da... Netan, atzerritarrak eta dana eman dut, bai, zen bazegoen batzuk, lagun batzuk, handik, eta ez dakit hori dauka eredu digitala, ez? Claro, leku guztita izi aldezula, ez da? Limitadua dela, bai. Eta guain, jarraitzen dezu horrekin, edo ja bueltatu zea... Pasaden urtean egon ziren, foroaren kontua zela eta zela, egon ziren batzuk han estudioan eta beste batzuk etxian, bueno, hori bai zen, apurtxo bat zaila zen... Ze gauza honak eta txarrak topa ditu izu bertan. Bai, ni pertsonalki nahiago du. Vale. Baina, bueno, biak ondo. Baina, bueno, nik nahi nun pixka txaskarrillo bat. Igual sondo interneten zeatikan ez ditut ikutzen. Igual batzu esatezu, urruti hobeto, honek egegi galdetzeu etxea etortzean ian. Ba, ni gustatzen zait ikutzea eta galdetzea, karo. Dudi gabe. Saltza hori gustatzen zait, hori faltan botatzen eban. Bai, ez da. Estela da oso serioa da, ez da? Bai, serioa guada. Eta jende asko dakasune, dio eskelas eta zema jende jutea area presentzialki. Depende, 15, 10, 18, depende una, ez, baina, bai. Bueno, eta esan dezunean hor Mexikon eta jendeak itzitizula, badakire bai asko ibilizea bidaiatzen, ez da? Bai. Nundikan noa ibilizea? Bueno, beiz izan naiz Lanzaroten 6 urte. Ze ona. Bai, joder. Ze paraje, Ze paraje. No, pasada. Bai, jargian egongo bagino bezala, txasuarekin eta dana. Eta olatu, antzea hartzen nintzen zuziatzen nik. Joder, olatu beharrak hartuta nago, nik emauen da, santan da, la derecha de los guiris deitzen duenare, eta leku beharra daude. Bertan bizi nintzen ni, la santan bizi nintzen. Bai, zenbat urte ez bertan, egon zinean? 6 urte, bai. 6 urte. Eta zertan, de bai yoga ematen zendun edo... Oaindik ez. Oso gaztean nintzen, joan nintzen uda bat pasatzea, hori lan egiten hoteletan, eta guzti hori rezepzinotan, eta geratu nintzen. Geratu nintzen 6 urte, bai. Eta nola bueltatu zinen, da zergatik bueltatu zinen? Bueno, lehenengo ezagutu neban mutilaguna, eta joan ginen Ikaraguara urte bat, eta gero aurdun geratu nintzen, eta bueltatu nintzen Lanzarotera. Etxea izango bazen bezala, unido. Esango dugu kabira, piatzea, bai. Eta gero Lanzarotetik ja Euskal Herrira buelta? Lanzaroten jaio zen nire semia, nagusiena, eta gero aurdun geratu nintzen berriro, eta... Eta ja esan zenun ja nido de verdad. Eta ez, familia behar dut, laguntza behar dut hemen. Vale. Zenbat urte daka jaumiak? Bueno, umia. 15, 16 egiteko eta bestian bai. Ja ez jaumiak. Ni baina altuagoa da. Bai, semia bai. Bai. Bueno, eta hemen txea egea, ni hemen txea inaiz vuelta eta vuelta, baitu pare bat krumito badazka, eta txokolate guztia urtu arte mene hongo naiz horrela.
kafia musa barruan dakau, eta gero inberdi dugu, oie, prejitu eta zerbitzatu. Bitartean bakizu jungo gea, gozotegi batea. Leku ona, gozotegi da. Eta ikusiko zuze gauza, txukunak ititu. Guazen bertara. Kaixo Joseba, gogoratzen nauzu, Jone Markaida naiz, Mungiako Lekuona gozotegiko arduraduna. Eta hemen ikusten dituzuenak, Euskadiko te pastarik onenak dira. Nahi dituzue probatu, guazen prestatzera. Orain dela aste batzuk, Euskadiko te pasta onenaren saria lortu dugu, eta, bueno, sari honen erruduna nire lankidea Victor de Castro izan da. Victor portugaldarra da. Gozogilea da, zoragarria da, dakin gauza guztiak eta oso pozik gaude berarekin. Sari hau Dulcipaz aldizkariak eman zigun, ostiral batetan ematen zuten, ordu bat aterdietan. Egun horretan, Victor eta ni apur bat lehenago bukatu genuen lan egiten, eta ona joan ginen taberna batera, El Rincón del Bermú, 2 bermu atera genituen, eta leku ona gozotegia esan zutenean, izen zan Kriston Poza. Leku ona gozotegia, gozotegi klasikoa da, eta bere izten gaituena kalitatezko produktuak dira. Lehenengo top, esango genuke gurinezko opila dela. Gero ere bai ditugu antontxuak, eta basordazeko harriak ere bai. Beno, eta orain, heldu da momentua, obradorera joango gara, eta ikusiko dozue zelan prestatzen ditugun gure pasta famatuak. Beno, hemen gaude Victor eta biok, eta lehenik eta behin osagaiak aurkeztuko ditugu. 3 multzotan aurkeztuko ditugu, gaieta egiteko osagaiak ditugu hemen, eta hauek betegarria egiteko. Bai karamelua eta marakuja ganatza egiteko. Hasteko karamelua egingo dugu. Esnegaia, azukrearekin eta glukosarekin nahaztuko ditugu, eta apurka-apurka marakuja zukua botako diogu. Errezeta hau Bitorrek asmatu du, froga pila bat egin ostean. Sekretua beren ñabarduretan dago, osagaien nahazketan. Eta azkenik, kakao manteka, soia, añanako gatza eta gurina. Jarraitzeko marakuja ganatza egingo dugu. Txokolatea gatzarekin daukagu, marakuja zukua, almibar bat eta azkenik gurina botako diogu. Eta bukatzeko gaieta. Irina, azukre iluna, kardamomoa eta añanako gatza, limoi pixka bat eta gurina. Lehenengo azukrea. Ni 3. belaunaldia naiz, Lekuonakoa. 1972 urtean ireki zen gozotegia, nire amonak ireki zuen, gero nire aita, orain ni Bitorregaz. Eta aurten gure 60. urte hurrena ospatuko dugu, ekainaren 2an. Gure ideia da, gurin opil erraldoi bat egitea, Butroi kalean, gozotegia dagoen tokian. Eta nola ez, gonbidatuta zaudete, dastatzera. Zilpat baten gainean botatzen dugu. Zafla 24 orduz erreposatzen utzi dugu, gure pastari forma ematen hasiko gara. Eta orain gure te pasta irabazlea montatzen hasiko gara. Bueno, Joseba, hemen dituzu Euskadiko te pastarik onenak. Gonbidatuta zaude, Mungira etortzen, Lekuona gozotegira. Eskerrik asko. Agur! Obrigado. Ai, ama, ze gauza ona, Bederrak. Victor eta Jone, mila esker. Azteko tamen zorionak, eta gero 1000 esker, honea iristagatik askotan erreportea ikuste ditugu, eta gero hemen goguak ingelditzea. Eta hemen dazkau, Euskal Herriko te pasta onenak. Osea, ez onenetarikoa, onena. Ikusi dugu nola itean, baina ni errezeta guzti ez dut ikusi. Ez dakit dana ez dezuenak utzi. Bueno, hartu zu bat. Bai, ederto, eskerrik asko. Txintxin ingo dugu. Txintxin. Txintxin. A ber, hau ze osua jameralda.
Ba, horrela, gana bat. A lo loco. Baina, zo gauza goizua. Hemen utziko ditugu atzian, bestela dana jango ditugu, Zorionak, Zorionak. Limoitxukia, txokolatia. Eta gatza, ez da? Bai. Itzailak. Ai, ama, zorionak, lekuona osotegiko guztiei. Oso ona benetan, oso ona. Ai, ama. Eta Espainiako laugarrena galditu dira, Artista lehenengoak geratu beharko ziren. Bai. Bai. Ai, ama. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Bestela jaten jarraituko dugu eta ez dugu gatuko. Behar dugu gauzatxo bat. Sagarrak bertatik pasa eta prejitu. Hauxe, behitu ja zefina galditu zaigun, txokolatia, hemen hona izela, ia arrotu indetan ez negaina bezala. Hainbeste hueltan manda. Eta esan dakua, jarriko dugu hemen. Olioa martxan. Eta gauzatitia bakau, Eli. Ariketa batzukin joganak, hau berotzean bitartian denbora dakau. Hori hementxe utziko betola, eta ez dakit. Ze ariketakin hasi, irrikitan naho, hainbeste entzun dizu jogai buruz, eta nik gabe, eta berko nula egin da beste, zehose, ariketa batekin, nola hasiko zinan ni bezalako... Ba, zehose erresa tronko batekin lanak egiten. Zehose erresa, bitxu. A ber, hemen... Harri hemen abazu, nire ondon, biloko ondo ikusteko ni nola itea. Vale, hemen, eskumako bezotxua gora. Igual hau kendu miernes, nesta? Ez da beharrezkoa, nik egingo dut honekin, nahi duzun bezala, Venga, gora. Vale, eskerreko azpitik, eta eskutxuak beraien artean, eman. Eta hau da, festantzako, bularra irekitzeko eta besoak ondo, buelta emango dugu, beraiek etxetik ikusteko. Eskua ematen nahi nahi zila, Mantendu, eta ukondoa zerurantza, gorantza. Zerurantza, Vale. Eta hola zenbat egon behar nahiz. Ez dakit, arnazten minutu bat, Bai, Baina, orain arnazketa ezinbestekoa da. Bueno, orain aldatuko dugu besoa, Sino geratuko gara deskompensados, Gauza bera, baina beste aldera. Eta ingo dugu orekako zeo zer, Oreka, bikain. Hor nahi kondo moldatzen ez, bai. Uste baietz. Hau konzentratu. Uste baietz. Eskumakoan garriken jarraituko dugu, eta eskerrekoa gora, saiatuko gara, Oreaino. Bai. Mikatxela, mar. Onaino, saiatu. Bai. Hemendik gora. Venga, gora, besotxua gora. Bai, eta gero ireki. Bai, oso baitzak izango. Esan deu pizkanaka, Eli. Pizkana. Bueno, ikusi zaitut horrela malgua eta indartsua, venga. Kesatu barik. Eta arnazten, hemen arnazten. Bale? Hori, eta bera. Suabe bera. Bera noa. Bera, eskutxuak. Bai, Anjali mudra eitzen da hau, eta bihotzera. Nola eitzen da? Anjali mudra eitzen da mudra hau, eskuen keinu hau. Bai, eta bera, bihotzera, eta mendik, suabe, besoak askatu, eta hanka bera, eta ederto, oso ondo. Ai, ama. Bueno, nahiko ondo, oso ondo, bai. Ez dakitzen zu, ni baino hobeto moldatzen da txokolaritzarekin. Ai, ama. Baino egia esan betu, zehian ekatu naiz, eta hori zeintea, dana onkauntzik eta konbeni izateak lurran energia garrapatzeko, eta bar, ez da? Hori da sustraiapena lantzeko, eta bai, horrelakoak, bai. Eta konzentrazioa. Izaretan hasi nahi, Egia esan estiraketak iteko garaian da beti arnaztezu ondo eta beste pixa taldezu estiratu, Bai, beti. Exhalazioan, bai, giarlanak erlajatzen dira, orduan apurtzo bat arago joan alzara. Eta konzentrazioa, bai, gero konzentrazioa, begira, punto bat begiratu, edo, surfean bezala. Adibes, ariketa horiek iten aizeanian ja zudak izunian onditen, pentsatu berrezu ariketa enten zaudela, o zu ariketa jakinda ja arnazian bakarrik zentratu behar. Arnazian bakarrik, ezta? Bai, zuia ariketa, edo postura sana eraikitzen duzu, eta gero arnazten egoten zaran lasai. Eta adibidez, zer izatea okerrena, bakizu kirol guztitan daola gauzak, igual bat juten dana gimnasio batea, eta egiten hasten da, eta gaizki iten dio. Bai. Badaude ariketak itiak gaizki, eta hobea berren gaizki teizula, ezta? Bai. Hor nun ibili behargea kontuz jogan. Mina somatzen baduzu, atzeantza. Adibidez, ez? Malgutasun ariketa bat da, eta asko geizten bazara, eta
minez tomatzen baduzu, apurtxo bat... Utzi beste egun bateako, ez da? Edo ez utzi egun baterako, baina egin apurtxo bat soabiagoa. Ja, vale. Bai, normalian bestela jaten usten garagoa, bazu, ja asako. aurren urteak utziko zuta. Inoiz ez duzu egingo, ez egin, baina egin soabiagoa, konsienteagoa. Bai. Bueno, eta jogaz aparte, badakit zuk arte derrak ikasi dezula, ez da? Bai, eta sustatzen ilustrazioa, dituzula bai. bilak zuen zentruan, ez da? Bai, zen kidea intzan ebe musiko esperimentala da, eta egiten dugu horrelako performance, eta... Bai, apurtxo bat gure terrenora eramaten dugu yoga kontuak, eta bai. Eta guk ulertzeko hor ze egiten dezuen zehazkio, nola moldatzen dezuen gauza horiek? Bai, egiten ditugu tailer asko, eta bertan sartzen dugu artea terapia modun, bai. Ez, edo umeekin, nagusiekin dantza sartzen dugu pilo bat. Dantza kontemporaneo egon da, garazirekin gure zentrua, baina askotan sartzen dugu. Bera musika zuzenean egiten du, bai? Batzutan artelanak egiten dugu zuzenean, bai, horrelakoak, be? Ze ona, Zema gauza txukuna. Bai, yoga egiten dugu, baina gure modu artistikora, ez da? Ze garantzitsua, hori da zuen ikutu ematia, ez da? Bai. Bueno, honei, buelta batzu emango jot, nasketa txiki bat bakarrikan, eta hau pregitzen hasiko naiz. Pasako ditut, segundu batian hemen pixkat, baina pixka bakarrikan, asko lehortzen badia, gero azukria etzaio gelditu dut kopia orduan. Buelta emango jot, bertako ditut, eta zuk bertatik horreateko dituzu, bale? Perfecto. Bale, eta, haber zemuz daun. Bota behar diot, jakiteko puntxuan daun edo ez. Segituan. Bueno, eta Eli, leheno esan dezu, Lanzaroten, Nikaraguan, baina baki leku gehiotan eba ibilizeala, ez da? Kontatu pixka zenba lekutan, da inbiri pixkat eman gori. Costa Rican ibili ginen bizitzen, urtetxu bat. Bizitzen ebai, eh? Bai, joaten naizenean leku batetara normalean bizitzen geratzen. Naiz apurtxo bat probatzeko eta... Ideia ona, ondo aprobetxatzeko lekua. Bai, ez beti ez, baina bueno. Aldamian geldiu. Bai. Ze ona. Eta apurtxo bat ezagutzeko horrela era sakon baten. Eta gero Nueva Yorken bizi ginen 2 urtetan. 2 urte ontzean, Nueva Yorken bai, hori zen ere ganora, baina bueno, azkenean bertan bukatu ginen eta esperientzia ona izan zen. Vale, oza, etxenean jun bizitzea eta gelditu zinean. A ver, nola izan zen hori? Costa Rican eraiki genuen edo egin genuen dendatxu bat, souvenir moduan, baina bueno, bertako kosmetika organikoarekin eta guzti hori, ez da? Vale. Eta txarto atera zan. Bakizu bizitzan horrelako gauza gertatzen direla. Inberdia gauza asko, bat ondo atatzeko. Eta joan ginen Nueva Yorkera lan egitea basikoki, dirua berreskuratzeko. Eta baina, izan zen, hilabete batzuk joatea, baina oso interesgarria iruditu zitzaigun, apurtxo bat gehiago geratzea, eta bertan geratu ginen, 2 urte. 2 urte, Bai. Eta, txemuz, eta geho lagazen uten hori, etzizun pena eman ja proiektu horien ustia, o nola gelditu zen? Martxan dijoa gaur egun, edo... Costa Rikakua? Bai. Costa Rikako ez, bertan berak oso politza izan zen, asko ikasi genuen, beti ikasten duzu pillo, horrelako zeo zer azten, eta, bueno, batzutan da prueba error, eta ez da ez ebez gertatzen. Hori da gauza, ez? Eta esan dezuna adibidez kosmetikakin, dango belarrakin, dango gauzak, ze gauza itezen dituzten? Guk ez genituen egiten, guk erosten genituen, eta... Erosita saldu, geho. Bai, oso politza zen esoa ze herrialde batera, eta... Eta bertakoak initezu. Ez importa, zer gertatzen zen den bera, ez? Implikatzen zara, apurtzo bat herrialdearekin. Ze garrantzitsua. Bai, orduan ondo, oso ondo. Vale, eta nun baiten gehiago ontzea bizitzen, eo ja oporretan? Bueno, oporretan liku askotan, eta bizitzen... Nun baiten gehiago ontzea bai bizitzen? Egon ginen Eskozian, baina, bueno, 4-5 hilabete, uda baten, baina hori izan zen oso gaztian, nintzen oso, eta, bueno, bai, ez dakit dongen bait gehiago egon eizen bizitzen, ez dugu goratzen. Ez goratzen. Eta guain aingura egota dezu ja hemen da hemen gelditu biharzea, o nola dekoa? Bueno, Euskal Herrian oso ondo bizi gara, oso ondo. Horretaz, konturatzen zara, bilatzen duzunean. Eta beste lekuetan bizitzen zaren, gehiagi botatzen ari naiz? Bai, begiatu duzu horrelako. Bai, hola, ikutu tatea. Bale, nire, eske nire kanela, piu bai gustatzen. Bai. Eta aprobetsatzen dago. Hor betetzen zaizunean. Bai. Vale. Lasai, bai, nola, ni uste ere bai papela jai kolpi hartu dut, ez du gehiagik kentzen, da orduan asko peatzen zaio. Baina lasai, Bale, apurtxo bat, bale. Oso saliak dianak guztua jango gue, lasai. Bai. Bai, hori txukuno, vuelta, tak. Hau zuretzako. Hori etzako, erdikoa. Bueno, eta hemen txe jarriko ditugu, baitu. Hau esek. Vale. Hau kenduko dugu? Bai, kendu. Bai, hemen jarriko dugu. Eta hemen txe, baitu, vueltan jarriko ditugu horrela. Ea, zuk egingo duzu?
Azuke bai, nabazu, Noski, betu, jarri bestia, Vale. jarri hola vuelta guztin. Ningo jotoni golpetxo bat eman horrela. Vale. Azkenengo ikutu emateko eta pixkat arrotuta gelditzeko. Baina gustatzen zait beti azkenengo ikutu ematia bukaeran. Zertik angeo beti jetxitea. Hola, betu, zeo txukuna. Eta guain hemen. Vale. Musa jarriko jau, kafetxuana, bat, eta bi. Horrelaxe. Eta amaitzeko, esan deun bezala, txokolatia batako jotan egainetikan. Ai, ama. Apurtzu bat gehiago. Ba, lagunak, hementxe azkau, sagar kauserak, kafia musakin eta txokolatiakin. Eta azukria eta ganela, fulamentuakin ebai. Bueno, Eli, mila esker, etortzegatik-an, ariketa horiek erakustegatik, eta ber jarraitzeten, yoga pixkatiten. Bueno, lagunak, egongo gea, eta beste gabe, bihar arte. Eta bakizue, junarea, jogain, okrakenetik pasa. Aio, pela jo.